Bihotzetik ezin ihes egin, ezin deus ere oratu. Ez lekuak, oraindik, orain. Aurbiluziak herriak eraikitzen, distantziak infinituak dira, eta une oro euren begiak urrodiez betetzen dira. Ez lekuak fisikoak zein ez fisikoak dira, momentuen eta pertsonen arteko igarotzen toki iragankorrak, bere alako tokiak eta denbora izuzten duten tokiak, eta batez ere bere aldaera guztietan, banakoak bere unibertso pertsonalean hasi dezakeen bidaiaren testu inguru diren tokiak. Beldurra da, besterik ez, sexua, gozea, iluntasunari eusten, tinkoratzen utxuneari. Euren hortzaginak salgai, eta euren korbata koloretsu aberrigabeak. Ezlekuak iraganean ez ziren existitzen, anonimoen bilgune diren berezko toki kontemporaneoak dira, non iragatzaizko bidaiariak momentu batez itxaroteko ezarri behar diren, hegazkineko, treneko edo metroko irtera izan daitezke toki horiek. Hauek inoiz berriro elkar ikusiko ez duten pertsonen arteko ezkutuko begirada egotea albidetzen dute. Well, I couldn't afford a place like this in a million years. Ez lekuek zori sortu eta desegiten eta egungo are gehiago etorkizunean giza baldintzaren simbolo diren multzoen elementu bilakatzen dituzte biztanleak. Erabiltzaileak treneko edo hegazkineko tiketak markatzen duen kontratuzko harremana dauka ez leku hauekin eta ez du euretan bere nortasuna agirian dokumentatutako nortasuna baino gehiago. Nik jakin badakit, hau ez dela hotelik aproposena. Jakin badakit, nik, zirkulazioak ez duela sekulan atxeden hartzen, eta pintura paretetatik erortzen dela. Beldurra da, besterik ez. Ez lekuak.